Iaz hasi ginen bilaona.doc izeneko dokumentalen ziklo honekin eta aurten jarraipena eman nahi izan diogu. Betiko fikziozko pelikulez gain beste mota bateko dokumentalak eta pelikulak ikusiko ditugu datozen egunetan, beraz, hortara datorren publikoa esan bezala ez da ohikoa izaten. Dira, 12 pelikula eta horietatik izango dira 10 luzemetraia eta 2 laburmetraia. Esan bezala, maiatzaren 12an hasiko da zikloa eta ekainaren 11an bukatu. Eta pelikulak izango dira, astelen eta asteazkenetan, gaueko 9etan. Gaiak aukeratzeko orduan, pelikulen tematikak eta aukeratzeko orduan, saiatu behar askotarikoak izatea gaiak. Eta askotarikoak, erakargarriak, eta dokumentaletan askotan ohikoak dien gaietatik pixka bat ateratzea. Alegia, gai oso serio edo oso transzendentaletatik ateratzea, eta beste gai batzuta ere jo dugu pelikula batzutan, ez da, tematika batzutan. Adibidez, musika saltzen da, edo persona ezin du baten bidaierako grina edo bizipoza ere azaltzen da beste pelikula batean. 12 pelikula horietatik 9 Euskal Herrian eginak dira.